gure asmoa bai da, e, eh, oposak eta ontarako animatzea emakumei. Erabat maskulinizatua den sektore bat da suiltza, eta gure kasuan, gipuzkako furaldun dian, suiltzaien lantaldea, berreun pertsona baino gehiago kosatzen dute, hau betatik berrogeita masai suiltzaileak dira, eta soik hiru emakume ditugu em, e, eta hau gainera bitarteko funtzionariak dira. Horregatik gure borondatea da, eta gure gogoa da, benetan emakumeei parte hartzea gonbidatzea lan eskaintza ontara. Hortarako, egin duguna da, beste inbat, e, zerbitzutan egin den bezala, eta nahiko hainbat e, ikerketetan e, da oinarrituta, froga fisikoak barematu ditugu emakume eta gizonen artean modu desberdinean. Beraien e, izaera e, fisikoak kontutan hartuta. Beraz, garrantzitsua da guretzako emakumei gonbidapena bereziki luzatzea lan eskaintza hontan parte hartzeko.